Bueno, bagaz aurrera eta ematen dago eguraldiak eusten diola, beraz, jarraituko dugu. Amets eta Unai hurbildu mesede. Zuek auzokoak zarie. Amets konturatu da, azken aldian bere etxe gainetik dron bat dabilela. Eta uste dau Unairena dela. Unai dabilela dron hori manejatzen. Kontuak eskatzera joan da. Hilkerrots bat bezala sumaturik xamur, zerbait bazebilela teilatutatik ur. Dron bat dela eta orain Unai nago beldur, ea nere kopetan hartuko duen lur. Dira asmakizunak, onak ta arinak, amets deitu ninduen bertsolari grinak. Ikusi nahian zure teknika hain finak, landuz doinuak eta landuaz errimak. Beraz goian daukazu espia bikaina, zerebroei begira hartuz laino gaina. Goitik nola bereizi zenezake baina, zein den arzaius andon, zein den ormendiluze ametxe doe gaina. Kontua ez da erraz, pentsatzen jarrita, zarete oi askoak ninintzak etxita, eta enaiz egongo oraindik etxita, lo egiten alduzu txapela jantzita. Galdera arraro bat bota dirazu hor, besten etxetara hain zabiltza sarkor. Txori uste nuena bihurtu da sator, beraz drona txapela lapurtzera dator. Eba ez zaitez larritu, droma bat da dena, eta ez zuretzako ez dago problema. Ikusia dudanez zure gela dena, haze poster handia Xabi Prietorena. Hori Xabi Prieto den neuk ere ez dakit, baina orain dron horrek deus ez dauka guaitik. Sopela eta New York lotu zirenetik, orain mundua doa itxaso azpitik. Zugatik nik igeri
ere egingo nuke, eta horrela dena zure gauzez bete. Gauza bat pentsatut ona izan daiteke, txapela eman eidazu nire dronaren truke.